eguna dute gaur abiatu dira eguneko lehen manifestazioak Osakidetza salba dezagun goiburupean, Basurtuko erietxetik eta Donostia ospitaletik. Gasteizen ere, Txagorritxuko erietxe parean elkarretaratzea egin dute. Eta eguerdian, lehen mailako arreta zentroen atarietan batu dira langileak. Bihar berriz, manifestazio handiak egingo dituzte Bilbon, Donostian eta Gasteizen. Arratsaldeon, Pasaiako badian, 1984an, Komando Autonomo Antikapitalisten kontrako segada batean parte hartu zuten poliziak identifikatzeko bigarren saio bat egin dute gaur Donostiako auzitegian. Santiago González, familien abokatuak amaieran azaldu duenez ordea, ezin izan dute inor identifikatu. Dane Arbeo. Komando autonomoetako laukideen hilketekin zerikusia izan dezaketen poliziak berriro identifikatzeko saioa egin dute gaur goizean hemen Donostiako epaitegietan. Hain justu 7 polizia dira Joseba Merinok sarraskitik bizirik irten lekuko bakarrak aurrez ezagutu zituen poliziak material grafikoan eta martxoaren 28an ekin zion identifikazio saioari. Bertan baina 3 polizia besterik ez ziren izan eta ez zuen inorreuneko egunean identifikatzeko aukerarik izan. Gaur goizean beste 3 polizia izan ditu aurrez aurre eta bertan saiakera izan du. Bien bitartean goizeko 10etan senide eta lagunek elkarretaratzea egin dute hemen epaitegiaren atarian Pasaiako sarraskia ikertu eta argitu lelopean. Bitartean gogora dezagun biktimen senidek aldarrikatzen dutena. Oinarte erakundeak edo Jaurlaritzak eragin digun min horrek horren soluzio erraza da. Horren soluzio da konpromisoak hartzea. Gurekin elkarlanin eta modu egoki baten eta konfiantza emanez, konpromisoak hartzen badituzte eta konpromiso horiek aurrea ematen badituzte, oinartekoa desastre bat izango zen. Baina hemendik aurreakoa berbaldin bada eta lan ondo eta txukunite baldin bada, gu hori aitortzeko inolako eragozpenik ez dugu izango. Lan hitzarmenaren negoziazioaren inguruan dagoen blokeoa salatzeko eta behingoz sektore horretako langileen baldintzak behar bezala erregulatzeko lan uzteak egingo dituzte Arabako zahar etxe pribatuetan hilaren 23an eta 24an. ELA eta LAB sindikatuek egin dute grebarako deialdia. Bitartekariei martxoaren 15ean aurkeztu zioten proposamen bat, baina oraindik ez dute erantzunik jaso. Bizkaian berriz, LAB sindikatuak deituta greban dira zahar etxeetako beharginak, atzotik hasita larunbatera bitarte gainera, baraualdia egiten dabiltza eta maiatzaren 20an, hau da grebaren azken egunean, manifestazio egingo dute Bilbon. Hauteskundei begira Maider Etxebarriak Gasteizko alkategaiak hiriaren garbiketa hobetzeko zenbait proposamen egin ditu gaur. Nerea García. Maider Etxebarriak PSeko Gasteizko alkategaiak Gasteizko garbiketa hobetzeko proposamenak egin ditu. Arreta jarri nahi dio arazo zehatz bati, margoketa bandalikoak. Etxebarriak proposatu duenez eraikin pribatuetako hormetatik kendu behar dira, batez ere Erdi Aroko hirigunean. Espazio pribatuetako pintadak kentzea proposatzen dugu jabeen eskariz eta baimenarekin. Horretarako baliabide material eta giza baliabide gehiago bideratuko ditugu garbiketa ekipo bereziak sortuz. Talde antipintada horiek hiri osoan auzo guztietan jardutea nahi dugu, baina arreta handiagoa jarriko diegu kokapen eta historiagatik interes berezia dutenei. Adibidez, Erdi Aroko hirigunean. Proposamen positiboa da, gure kaleetan oso presente dagoen arazo bat konpontzeko balio duena. Eta Gasteiz garbi eta irudi hobearekin mantentzen lagunduko diguna. Bizilagunen eta bizitatzen gaituzten pertsonen onerako. Maialen hiri arte Bilduko Gipuzkoako ahaldun gaia etxebizitza bat lortzeko eta lokairuen prezioa mugatzeko alderdiak dituen lehentasunak azpimarratu ditu gaurkoan. Alokairu prezioak
mugatu egin behar dira eta orain badugun horretarako aukera. Madrilen etxebizitzaren inguruko akordioak hori guztia baliotzen digulako eta hori guztia aurrera emateko aukera ematen digulako. Horrekin, Gipuzkoan alokairuen igoerari topea jartzeko aukera izango dugu eta egon daitezke 15 herri Donostiaz gain aukera hori egon daitekeenak eta batzuk aipatzearren aipatuko dizkizuet Zarautz edo Astigarraga edo Elgoibar adibidez, baino gehiago ere badira. Eta Bizkaian Nora Abetek PSren Bilboko alkategaiak hirian etxebizitza bat lortzeko alderdiak dituen proposamenak azaldu ditu. Etxebizitza sozialiston lehentasuna da, eta hala adierazi dugu atzo onartutako legearekin eta Euskal etxebizitza legearekin. Pertsona askorentzat zaila da etxebizitza aurkitzea, gazte askorentzat zaila da emantzipazioa, eta guk sustatu behar duguna da etxebizitzaren eskubidea. Etxebizitza gehiago izatea, alokairuan eskaintzea, eta gero eta aukera gehiago ematea Bilbo hobea egiteko. Green Valley talde gasteiztarrak 20 urte beteko ditu eta 2024ko urtarrilaren 6an urteurrena ospatzeko kontzertu egingo dute Gasteizko Jimmy Jazz aretoan. Gaurtik aurrera sarrerak salgai daude. Logelontan dago nire aterbea, logelontan Taupadak logelontan balkotik irribarrera logelontan Ya, Green Valley. Dame conciencia y dame vida, dame una razón, dame paz que me ilumina, dame una batalla que yo limpio mis heridas, desde la habitación del corazón de mis pupilas. Cada mañana me pregunto hacia dónde estaremos yendo, si hemos perdido el rumbo natural de nuestros cuerpos, con la necesidad de vivir deprisa y corriendo, vendemos nuestras almas a cambio de sufrimiento. Lo que la untan. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Goizeko lehen orduetan Osakidetzaren grebak izan duen eraginaz mintzatu dira sindikatuak eta horien hitzetan jarraipen ona izan du orain arte, langileak oso nekatuta daudelako. Zehaztu dutenez lehen arretan izan du jarraipen zabalena lanuzteak. Greba dute Osakidetza osoan, osasun sistema publikoren desegitea salatzeko eta langileentzako baldintza duinak aldarrikatzeko. Ikusten dugula jarraipen oso zabala izaten adira orokorrean, bereziki lehen arretan, eta horrek erakusten dula, zelako larritasuna daukaten, arreta maila horretako langileak. ELA, LAB, SATZE, Komisiones Obreras, UGT eta SIME sindikatuek grebara deitu dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako osasun publikoko langileak. Lanuztea asteazkenean gaueko 10etan abiatu zen. Osakidetzaren egoera larria eta negoziazioaren blokeoa salatzeko protesta egin dute. Izan ere, sindikatuek ohartarazi dutenez, arazoak egiturazkoak dira. Eta horregatik, berelako konponbideak exigitu dizkiote Jaurlaritzari. Osakidetzak dauzkan arazoak estrukturalak diala, pandemiaren aurretik datozela, eta ez degula ikusten borondaterik osasun sailaren partetik konponbideak emateko edo martxan jartzeko. Orain dela urte bete, azkeneko greba eguna deitu gendun, hortik aurrera, mai negoziatzailea erabateko blokeoa dauka. Ez dago edukirik, eta aitzaki bezala Osakidetzak behin da berriz erabiltzen du pandemia eta langileen eskazia beste egoera batean aplikatzen oso zailak izango liratezken neurriak hartzeko. Lakoak gutxieneko zerbitzuak ezarri ditu. Hala, ospitaletan, jaiegunetan aritzen diren langile kopuru bere egongo da larrialdietan, sukaldean eta janari banaketan. Altak eman halko dira, eta dialisi, onkologia eta atzeratu ezin diren tratamenduak mantenduko dira. Lehen arretako zentroei dagokienez, larunbatetan ohiko den langile kopurorekin arituko dira. Zaratzea ere, zerbitzu minimoen interpretazioa abusuzkoa izan dela, milaka langile geratu diala gaur egun greba eskubiderik gabe.
Bi eguneko lanustera daude deituta Osakidetzako beharginak eta mobilizazioetan langileen tratu txar sistematikoaz ohartarazi dute. Izan ere, osasun publikoan egoera gero eta prekariagoa dela diote, eta horrek arreta prekarizatzea ondorio gisa duela. Eta egoera horren aurrean, osasun sailaren jarrera kritikatu dute. Gor eta mutu jarraitzea erabaki baitu kaleko aldarrien aurrean. Bestalde, ELAK eta LABek bi greba egun deitu dituzte Arabako adinduen egoitza pribatuetan eta etxebizitza komunitarioetan. Maiatzaren 15ean patronalari aurkeztu zioten proposamen bat, baino ez dute erantzunik jaso oraindik. ELAK eta LABek sektore feminizatu honetako langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatzen dugu beste behin. Funtsezko sektorea da, non emakume horiek adinekoen bizitzari eusten lan egiten duten. Behingoz, zaintza sektore honen lana egiteko baldintzak behar bezala arautzea eskatzen dugu. Egoitza pribatuen eta hirugarren adinekoen etxebizitza komunitarion sektoreko langileek betetzen duten funtsezko funtzioa duintzeko. Eta Bizkaian ehungintza merkataritzan aurre akordioa lortu dute patronalek eta sindikatuek. Bizkaiko ehungintza merkataritzan akordioa lortu dute patronalek eta sindikatuek. Ia 4.000 langileri eragiten dien lan ituna berritu dute beraz. 2015etik zuten ituna berritu barik eta akordioarekin 2026 arte indarrean egongo den ituna adostu dute. Sindikatuen esanetan antolakuntza eta borrokari esker lan baldintzetan hainbat hobekuntza erdietzi dituzte, tartean soldata igoerak. Aurten 1,2ko soldata igoera izango dute 2024an 1,4koa, 3,5koa 2025ean eta 2,5koa 2026ean. Horrez gain, 1.250 euroko ordainsari bakarra jasoko dute. Eta lanaldiak ere aldaketak izango ditu. 8 orduko murrizketa hitzartu baitute. 4 ordu 2024an eta 4 ordu 2025ean. Gainera, nobedade moduen Plus Online bat jasotzen da lehengoko aldiz. Plus Online honen helburue izango zen apur bat konpensatzea digitalizazioak sektore honetan ekarri dauen lankargen igoera. Gainera, berdintasun planen erregulazio bat agertzen da eta udako zapatu atzaldiak libre mantentzie lortu dugu. Gai aldatuko dugu orain, bigarren identifikazio saioan ere ez dute Paisaiako Sarraskiko poliziarik identifikatu. Martxoaren 28ko identifikazio saiora agertu ez ziren, 3 poliziak Donostiako auzitegietara deituta zeuden ostegun honetan. Azken identifikazio saiora 3 polizia agertu ziren, baina Sarraskitik bizirik atera zen bakarrak, Joseba Merinok, ezin izan zuen inor identifikatu. Eta hauteskundeen arira Gasteizko alkategaiek euren programen lerro nagusiak aurkeztuko dituzte kanpaina honetan. Pasaden ostegunean hasi zen eta maiatzaren 26 arte herritarrei euren botoak eskatuko dizkiete.
Hauteskunde kanpaina martzan da, atzera kontaketa hasi da jada alderdi politikoentzat. Gasteizko alkategaiek euren proposamenak kaleratu dituzte arloz arlo. PSE alderdiak Gasteizko garbiketa izan du hizpide. Eraikin pribatuetako hormetatik pintaketa bandalikoak kentzeko konpromisoa iragarri du Maider Etxebarria alkategaiak. Espazio pribatuetako pintadak kentzea proposatzen dugu jabeen eskariz eta baimenarekin. Horretarako baliabide material eta giza baliabide gehiago bideratuko ditugu. EH Bilduk berriz osasungintza izan du hizpide. San Martin auzoko osasun zentroan bildu dira Eba López de Arroyabe eta Rocío Vitero ahaldungaia eta alkategaia urren ezurren. Besteak beste, Rocío Vitero azpimarratu duenez, San Martingo pak puntua eta Santiagoko larrialdiak berriro irekitzeko asmoa du. EH Bilduren konpromisua da Gasteizko eta Arabako herritarren osasunerako eskubidea defendatzea beti, euren zaintzari eta arretari kalte egiten dioten erabakien aurrean. Beatriz Artolazabal bere aldetik Bilbon izan da beste hiriburuetako alkategaiekin. Bertan bere programaren ildo nagusiak aurkeztu ditu. Azaldu duenez, konpromisoak ambizioz eta ausardiaz beteko ditu. Hiriarekin, auzoekin eta bizilagunekin ditudan konpromisoak. Ambizioz eta proposamen ausartekin egingo dut. Elkarrekin Podemosek LGTBI fobiaren aurkako egunaren baitan datorren agintaldian Gasteizko feminista eta LGTBI kolektiboaren defendatzailea izateko konpromisoa erakutsi du. Adierazi duenez lan egingo dute ikuspegi feminista duten politika publiko intersekzionalen alde udalaren eskaintza kulturala egiteko orduan. Elkarrekin taldeak beharrezkotzat du behateokiaren lan metodologia beste udalerri batzuetara aplikatzea. Laguntza handia ematen baitu azken helburua lortzeko bidean. Hau da, gure ingurunean gertatzen diren horrelako erasoak desagertaraztea. Azkenik, PPek erdiguneko hainbat urtetarako eraldaketa eta modernizazio proiektu integrala iragarri du kaleen eraberritze integralekin. El centro no puede esperar más. Si nosotros gobernamos, si yo soy alcaldesa, convocaremos un concurso de ideas para reformar de manera integral la calle Dato y la plaza del Arca. Nafarroara egingo dugu salto orain, izan ere Nafarroako Foru Erkidegoko buru izateko lehian diren hautagaiekin izan da hamaika telebista. Besteak beste zerbitzu publikoen afera jorratu dute. Nik uste dut ikusten ari garela azken urteotan nola gure osasungintzako sistema ahultzen ari dela. Osasungintzan talka plan bat beharrezkoa da eta zentzu horretan neurri estrukturalak ere beharrezkoak izango direla uste dut. Euskal Herria Bilduk azken urteotan proposamen asko eta oso interesgarriago egin ditu eta lortu ditu osasungintza hobetzeko. Bai personal berria kontratatzeko, bai azpiegiturak hobetzeko eta landa eremuetan kalitatezko osasungintza bermatzeko. Inbertsioak dira beharrezkoak, baina ez bakarrik gure ustez baita ere, eta premiazkoa da besteak beste lehen arretaren organizazioa berritzea. Egun, Nafarroako osasun publikoan lehen arretaren organizazioa orain 40 urte erabakitako organizazioa da. Gure gizartearen beharrak ezberdinak dira, erabat gainera, eta zentzu horretan lehen arretaren organizazioa berriro ikusi behar dugu, eta hor gure proposamena, eta bada, gero abairen proposamena, orain 4 urte idatzitakoa, legealdi honetan proposatutakoa, eta horrela erabakitzen balin badu jendeak datorren 28an, datorren legealdian aurrera eramango du. Esan bezala, eskubide guztiak pertsona guztiei bermatu behar ditugula uste dut, eta Nafarroako zonaldearen arabera. Despopulazioaren kontra lan egin behar dugu,
Kriston lana daukagu aurretik eta horretarako eskola ere bizirik eta inklusiboa izan behar da Nafarroa osoan eta batez ere euskaraz erdigunean izaten. Nik uste pasaren legealdian Hezkuntza Departamentua Maria Solanak eta gero abaik zuzentzen zuenian halako programak, ez orokorrean aukera osoa, baina halako programak eraman genituen aurrera, eta ez bakarrik hori, baizik eta baita ere unibertsitateko ikasketak nolabait aman komunean jartzeko adibidez eta egin dugu hor Euroeskualdean. Bueno, pues jakin da, gaurko gizartea teknologiarena dena, bai, teknologiarekin lotutako ikasketak funtsezkoak izango direla, baina bai ere osasungintzan ditugun arazo guztiak begiratzen, osasungintzarekin lotutako ikasketak ere oso beharrezkoak izango direla, bai. Bira, orokorrean, ez dut esango gauza berriak ez direla beharrezkoak, baina orokorrean, gure ustez, gero abairen ustez, NUPeko programa eta graduen programa desente eguneratuta dago Nafarroako erronkei begira. Bai, hor geneukan oso lastre berezia medikuntza fakultatearen faltarekin, baina hor baita ere, gero abai pasaden legealdian martxan jarri genuen, momentu honetan aurrera jarraitzen du gradua, agian bai gure ustez, gero abairen ustez, gradu oferta edo gradu programa eguneratu beharko genuke, baino euskararen ofertari begira. Falta dira euskaraz graduak, hori bai. Nafarroatik mugitu gabe, labek alde handiz irabazi ditu foru administrazioko hauteskundeak. Atzo, Nafarroako administrazio publikoan lan egiten duten 32.454 langile zeuden deituta hauteskunde sindikaletarako. Gaueko txandan lan egiten duten osasunbideko langileak direla eta azken emaitza gaueko ordu txikietan jakinda. Hala labek irabazi ditu bozak 77 ordezkari lortu ditu guztira. Klase sindikalismoak antisindikalismo korporatiboari irabazi dio. Beraz, eskerrak eman nahi dizkiegu langile guztiei eta beraiekin batera ospatzen ditugu emaitz bikain hauek. Gu ez gara konformatzen diskurtsora mugatzen den kritika hutsarekin, ez da lan baldintzak hobetzearekin ere. Aldaketa sakonak eragiten duen sindikatu bat gara, garaipen garrantzitsuak dituen eta lorten dituen sindikatu bat gara. Nafarroan ere euskararen ofizialtasuna pilpilean dagoen gaia da. Afera horri buruz galdetu diegu hautetsiei, entzun. Hori izango da datorren legegintzaldirako lehentasun bat eta gure erronka izango da. Uste dut, zonifikazioa gainditzeko unea iritsi da eta euskararen lege berri bat behar dugula. Eta horretarako lan egingo dugu. Hori izan da beti, gero abairen helburu gorenetariko bat, argi eta garbi gainera, hor daukagun arazoa nafartarrok, eta ez da arazo makala, da ez dela inoiz izan, Nafarroako parlamentuan gehiengo parlamentarioa halako helbururi eusteko. Beraz, bidea egin behar dugu, bidea luzea izango da, eta esan bezala helburu gorena izan ezkero horren alde egingo dugu beti. Nik uste dut eskubide guztiak, jende guztiari bermatu behar dugula, Nafarroa da anitza, eta saiatu behar dugu esan bezala euskararen eskubidea
bermatzea jende guztientzat. Eta esan bezala badaukagu lege bat oso zaharra eta gure erronka izango da beste gehiengoak sortzea hori lortzeko. Hain zuzen, halako mozioak eraman ditugu parlamentura, besteak beste orain nik uste hilabete batzuk, kanpaina bereziak egin dezaten halako errealitateari iristeko, errealitate batera iristeko. Egia da, Alderdi Sozialistak ezezkoa eman duela beti, bai mozioetan eta baita Hezkuntza Departamentuan. Gaur museoen nazioarteko eguna da eta hainbat erakustaldi eta doako ekintzekin ospatuko da munduan barreiaturik dauden museo guztietan. Gurean ere, halaxe izango da, adibidez, Nafarroako museotara bisita egitea doainik izango da igandera arte. Eskuak, bisaiak, begiradak, ulermena, komunikazioa, ohitura, sormena, nortasuna, harria, zura, ura, igadura, zizelotxa, pintzela, sormena, lana, elkarlana, inspirazioa, artea, kultura. Ukitu, so egin, gozatu, sentitu, ulertu, interpretatu, zirrarak. Zirrarak eta artea eta museoak. Museoak eta museoak. Milaka eta milaka dira munduan barrena dauden museoak. Ta egun, 1977tik ospatzen den museoaren egun internazional honetan, gurean museoak musutruk ikusteko parada igandera arte. Aurtengo leloa jasangarritasuna eta ongi izatea. Egunean zehar, hainbat doako erakustaldi eta bisita gidatu izanen dira Iruñean. Baina agian interesgarriena, Nafarroako Unibertsitate Publikoko Historia eta Ondarea graduko ikasen eskutik heldu da Nafarroako Museoko maisulanetara bisita gidatua. Jasangarritasuna eta ongizatearen izenean hortaz, kulturaz profitatzeko tenorea heldu da museoen nazioarteko egunean. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, igandean ospatuko den ibialdiko abestiarekin, turrunotzarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan, besterik ez, gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu satarian daudela eskuragarri. Gero arte. Ematen jarraitzeko gure kantua.